Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta, kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web horria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9-4-4-5-8-8-8. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri bestaz besta programara. Gaur kontan Elizondora hurbildu gara, besten azkeneko egune da, eta buruhandi eta arraldoien bile etorri balin bagara ere, sirimiria idu eta denbora kukunekin uste dut ez direla atrako. Alare azkeneko egune izeki segura aski badagola zerbait Elizondoko karketan barna, beraz horren bile ganen gara, zatozte gurekin. Buruhandi eta erraldoien sarrerara etorri gara, ateratzen dira, baina txirimiria ez da gelditzen eta zaila dugu, hala ere txistulariak hemen fin-fin dabiltza goizetik. Egunon, zer moduz? Baizu ere, ongi. Bueno, zure izena? Jaime. Bueno, Jaime, konta iguzu, zer moduz joan dire Elizondoko besta, gogorra itzaten musika jotzen? Pues bai, bueno, oinio falta da gaurko egune, finitzeko, baina horri biligara, pixket bandakin, txistuekin ere bai. Eta orai hartio, pues, denbora nahiko alde izan bai dugu, pues, gustora eta gaurkoan berriz, pues, erranduzun sirimirinekin ez dakigu ziur zer nolako plana hainen dugun. Erranduzu bandakin eta txistuekin atrazarela, bandakin ze instrumentu jotzen duzu? Perkusiona, bateria, kaja. Eta zer da gehiago gusten zaizune, txistuekin atratzea edo bandakin jotzea? Ah, biek berdin. Ezin dut, oide aite edo ama normaite duzun gehiago, pues haude gauze bera. No, bietan gustora, bakotxak badu bere tokie, bestan, eta bietan gustora. Bai. Eta gaur zikirora gateko intentzio baizu? Bai. Ja badu txartela, eta horregon gara pixkien laguntzen, hainbeteko jende pilde gazteri eta bildu de auzo langize maiek eta dena prestatzen. Eta hola denen artean, nik uste zikiroa intzinetatuko da elegante. Badago egunen bat Elizondoko bestetan bere xiki gustetzen zaizune? Denak, zer eta bakotxa badu bere xarma, bezperian hartzen duzu arrez gustora besta, santio egune, igual egun prinzipala bezana, igual akaso da pixketola potentena, baina gero bos bakotxa badu beria eta gaur zikiroa ere akitzeko ala egun polite zeten arrez. Eta zikirora nortzu garen zate, kuadriakoa, familie? Gu normalen kuadrile biltzen gara eta urten ere kuadrileko batzu bildu gara, eta bai, gaina urtero biltzen gara nik uste jende horrein ginen solasean horren gainean. Badago hon izien da, akaso bere kuadrilekin ganbearrean, badire oiten duzte urte zurte lagun betzuk zikiroko egunekoak bezala, eta jendea biltzen da nik uste zikiro lagune horiekin edo olako zerbait, eta nik uste eta gautzen maiz guztien dugune. Ederki, bueno, ba, disfrutatuta berzuk ere zikiroko lagun horiek identuzun, ez dala? Hoixe, zuek ere bai, ongi pastu, venga. Aio. Thank you.
Elizondoko frontoian irekien egiten da zikiro egune ospatu eta jan. Eta goizean goiz torri gara nola egiten duten zikiroak ustera. Eta hementxe dugu enkargatuetako bat zure izena? Inigo. Bueno, Inigo, konta iguzu, nola ganda gaurko prozesua zikiro guzi hau montatzeko orduen? Pues lehen goizean jeki, eta eruna torri, zazpiterreteko torri gara, eta ja eragia garbitzen eta dena. Eta prestatzen. Dena garbitzen gara sakendu, eta oidena prozesua, eta moztu. Oidena goizean egiten duzu? Bai, lehen bezik orduan bai. Gozaldo entzinean dena prestatu. Ederki, eta gero suegaten zate pizten edo nola izaten? Bai, lehenik gozaldo entzinean dena prestatzen du sua hogera ia prest, dena kontzen dugu, eta gero ia piztu. Maztereteko piztu dut, ameriketan aia aragia, di... Adarle. Zen bat ordu ziten da aragia hau? Bueno, segun normalen denbora gara baita egurra, baina beha iru ordu tertiz, lau orduz gaurri nien dugu, nik uste. Gaur, 750 pertsona inguru torko omen dire zikirora, alako pertsona pilendako janari egitea ere bai kriston konpromezu izin de, eh? Ba, pixka bai, hombre, handiz deia, eta berdaten ongein, eta ostia, ez da rexa, baina, bueno. Ia esperientzia bai zuen pixka, eh? Bai, eta badu laguntza ere bai, jendeara badu, eta, bueno, inendu, inendu. Zenbatzu jende behar da alako pertsona pilei erantzuteko? Pues igual zuan 6-7 lagun, eta piperra dane bai, bosei bat ere berko dira ize, denekiteko. Eta hemen pile prozesuak usten dugu zue indartxu da bilela, obeda hola indarrakin edo brasa pixket bihurtute? Bueno, indarrakin brasa egiten dara bai, bi gauzak. Orden bietati behar da pixket eta poiki-poiki gaten da egiten, onola? Bai, mantxu-mantxu egiten da egiten, eta guzti duzu urbildu, urrundu, eta, bueno, segun hola iziak ere egiten duen, eta, bueno. Gaurko egune bezalakoakin abari da araigi ikusten zaila pixket gehiago? Bai, gaurko goz baita, eta, doixe, gehiago berkatu. Eta, gontzaten, plastikoak tapatzen, pixket eurie asiz gero edo zel burukin? Gure buru egin dako laniteko aren xago. Ah, bai, dena tapatzen, ekia hola goiti gaten da, eta ez egu buritortzen. Ah, horregatik da orduen, aizia pixket elitzeko. Karo, karo, karo. Bertzela, txarrena zeizaten da, igual, eke hoi behietara, eh? Eke behietara, eta zintzurriti behiti, eta hori zago iso izaten golpean. Bero golpioek ere bat, aizia botatzen dule gere, ez zago iso izaten ez. Eta ondotik, moztuta dena nola egiten duzue, non egiten duzue? Ah, normalen frontonean imardu bardean, bilekutan, eta... Eta aragi ez daizue sekula oztu?
Ez, oinukuen ez, oinukuen ez. Orden beti jakin izan duzu ez zeden boretanin, eta jak beti ba, orduan. Aldi gaiten da pasatu ere bai sobera egin esperoan egoten zen, eta zuzuzten alostera, eta urra eman eta eman, eta azken egiten da pasatu. Hoi pastu ziren gau, behin minotan bai egin, baina... Eta izan egiten da, piketa aragi gogortu. Bai, bai, idortu egiten da, idortu. Bueno, gaurkoan ez da pastiko, ez, edo nola? Ez perut ez, xuxen torriko dira bazkaltzera, bertzen az. Bertzela gotako jogu bronka pixketan. Hoixe, hoixe, hoixe. Eta gero, bueno, hau, iparraldeko itura da berez ikiruana, oe, alako zerbait erteute, zure ustez nongoa da. Hau, Argentinatik garri du, herriko bate. Herriko bate garri du, aspaldi, egun urte pasa. Eta nik usi dut, iparralden iteutela bertze modu bat, nola paketetan sartzen duzela sekula probatu alduzu hola itea zikirua. Ez, egun dain, ez, ungu beti hola. Eta hau, Argentinatik zer herriko batek harri zuen? Bai, han iteute hoi atzekia, gizontarat. Eta handik harri zuen, hemen herrien ez baizean, abetzi, pues, zikirua zen orduan. Eta, hoxe. Eta egin hasi zen. Egin hasi zen, bai. Ederki, bueno, ba, animo gaurko lanian eta espero ezagun dena puntuen atratzea. A ber, a ber, bale. Gero, aio. Aragi enola iten den kursi dugu eta hemen txedabiltze piperra da iten ere goiz-goizetik fin-fin. Eta hemen txedugu egiletako bat, Benito, egunon. Egunon. Bueno, goizian goiz torri zateo nola? Bai, bai, zazpitorrieteko amiginen torriek eta gaurte lentsago, porque uriekin beti beldur geixo izaten da, bai. Eta zein izaten da goizeko martxa alako goiz torrite? Bueno, alako martxa, lemiziko bizu dena prestatu. Hemen orai duitzen da, baina une lan handiek arki dut, bila izu dena prestatu, bere orduetan batu iten. Eta sekula ez duzuen lehenagotikin, hau da, lehenago prestatu piperra da, bazandarren ente iten den bezala? Ez, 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 gu nahi dugu ehunekoa, erten den bezala ehuneko ogie. Eta pixkia zein izaten da prozesuen, nola iten duzu piperra da hau? Bueno, piperra da izaten da, lemiziko patzeizu piperra iten, Hau ez, adrebez, tipule pixketin daela, gero piperra botatzen zaio, eta kasin ez daela txiki, eta gero ja ekinet iremen zela, pos, botatzen zu ja tomatia. Eta tipule eta xietzen norri biltzen zaizue? Hok, ja, kartzentu bera txomine prestatu, bai. Guk tomati iten, bai, tomatia men iten dugu eki latak, lau kilokoak, eta hemen beri unten pusketu, eta dena, baina ez, hoi az, eta gero, ja, kusten duzu nola da hon, eta ja, izten dugu, eltsoketan dugu, aragie, egosten nahi dena, hoi nendu dugu dena atra, eta pusketu, dena hasi uni. Eta zer agi biltzen duzu hona eta botatzeko? Egun eta atzeki beti. Bai, horrei badagozi, lagatu nahi, egun bekiloa atzeki badagor. Eta hori dena egosten da, eta hori gero dena pusketu, eta hori sartzen diogune. Eta egosi iten duzu ere bai bertze barazkin batekin edo zerekin egoste izue? Bai, maten zaio, pues, bai, berdure pixke bet, zanahore eta porru eta pixke goztu, guztu pixke emateko saldai. Bai. Hora goxoa gobelituko da. Bai, ala, espero dugu. Bueno, lehen gurtian ere, gaur bezain bertze jende etorri bartzen zikirora? Gaur gehiago da, egun bela hon gehiago izin dugu handeurtzen baina, bai. Orduan urterik urte gero eta gehiago, nola? Bai, momentuen ala daia, ez dakit. Hau da, siko zate goizeko segietan edo tortzen, ez, martxuten? Ba, ero, atzerretzen bezala mezberetik asiro, zerreit. Oire, bai, hona izeten da, ez, alako kasute. Bai, bai, ala da, bai. Bueno, eta ekipuan hemen zen bazate, hola, tragoxio bat hartzian. Bai, hau dena buru izaten da txomin, amorena dira eta egu launtzilea bezala, eta gero errandatzune, pues,
de bertzeko arrelat iten dugu. Normalean haitzen gara denak ondo, baina aurten nola uriei duen, pues, bueno, uri handik ez da, baina... Baina, ba, espada bai, separatu. Marran, erten den bezala marranak hoitzeko nahikoa. Eta gero zuek ere janen duzu ezekiro pixket edo ja, inbertze usuein duen ardatu ere inezare. Ez, ja, aixtengo saldo dut, denak hitu orduko izaten dire seiak, gero pixket elkartuten saladatu zerraite, baina hemen jauzez guk, hemen goa jauzez. Ederki, bueno, ba, disfrutatu gaurko egun eta ongiak ito elizondako besta. Bale, ba, mil esker. Bai, agur, bai, agur. Dakizuen bezala urtero Elizondoko bestetan ospatzen da Kanikako munduko txapelketa. Eta hementxe daukago haietako bat, Amaia Larraz, urrengo fasera pasa denak, aixa Amaia, eguno. Berdin. Bueno, denbora pixkate eskaisa, baina zuek berriz ere hemen, ez dala? Beti bezala, gogor egiten du urtero. Eta pixkat, duela zenbat urte zabiltzazu Kaniken munduan? Ni? Bai, zure kasuan. Ba, 10 urte edola. 10 urte parte hartzen izarela? Bai, bai, bai. Eta sekula urrengo fasera lortzeko aukera izan duzu edo lehenengo aldia da? Ez. Gehienetan pasatu naiz eta urte baten irabazi eta dena egin nuen. Osea, que soy un artista. Irabazi eta dena? Bai, bai. Lehenbiziko emakumea izan du nintzen. Ara, gainera, gaurko hontan, eliminatorian atzean utzi duzuna ezaguna da, ez dala? Hori da. Esteban ere gizona. Gizona atzen utzi eta gero hau etxean ordaindu iten da edo nola, etxean gero aserretu iten zaizu edo lasai da gizona. Keba. Lasai hartu. Bai, noski. Eta nor da marrazten ibiltzen dena guztia? Ba, Mikel edo Carlos itxoen, que no sé. Carlos edo Mikelek egiten du. Ederki, orduan Carlosek margotzen du hemengo guzti hau eta gero zenbat apuntatu zarete aurten? Ba, nik uste 18 ginela. 18 eta baiti sartzen da baten bat berria edo koste egiten da jende berriai hurbiltzea? Ez, gaur adibidez daukegu mutil bat de Barcelona. Eta holaxe, ba hori, bueltatxo bat ematen naizera eta ikusi do historia eta sartu da. Kris ere, ez dakit bera bizena. Kris ia pandi la peluquera, ha empezado también este año. Eta holaxe, eh? Horda pixka denetaik. Bai. Ederki, bueno, ba, jarraitu urte luzez eta mila eskerra. Ale, eskerrik asko zuei, aio. Ya se acabó. Ya se acabó. Sí, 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 se acabó.
Tira con rosca. ¡Mira! ¡Oh! Aquí vas, aquí vas. No me ¡Hola! ¡Hola! A este le ha gustado el trofeo, tú. ¿Está todo el año pasado? ¡Sí! Zuen bezala giro politian elkartzen dira hementxe kanika txapelketan eta beste urte batez ere hementxe dugu Agustin Olabe, zer moduz egun hon? Ongi, ongi. Ja, lehenbiziko partido pastute, poza puntio batekin. Ja, lasaiago. Bai, behintzat bat irabaztia ongi etortzen da, gero ja, txapelketa bertze kontua, baino horrela denbora gehiago gado disfrutatzen, hori da kontua. Bueno, zuek goizean goizere etorri zarete guztia guantolatzera edo nola? Bai, alaxe izan da. Izerritan jarri gara udena izetxapazten eta gero ba, txukuntzen, margotzen ikusi duzen bezala, ba, bueno, itxura pixkete emateko eta aldi berean behar den bezala jokatzeko. Orden honek ere badu bere lana eta pixkat antolatu duzuen moduen lau zulo txokinta hola, beti berdin antolatzen duzu edo urtean arabera izaten da? Ez ez, hori beti da gu aurden borian hola itzen ginen, hemen Elizondo menpin lau zulotara itzen ginen, joko honetara, bertzen leku batzuetan zulo bakarrera itzen ziren, baina hemen gure alde honetan horrela zen eta beti horrela egin izan dugu, bai? Eta pixkat, ikusi dugu batzuk zulon ez dutela sartzen, baina ondoan bali madago txak, barrenera gaten dela, esplikatzen aldakuzun nola funtzionatzen den jokunek? Ba, azmenta batean, jokalari bakoitzak sartu behartu lauzuloak, edozein ordenean. Behin lauzuloak sartute, bentaja batekin, palmo baten bentajakin jokatzen alduzu, eta bertze aririoaren kontra, bertzearen kanikaren kontra jo behar duzu, eta hiru golpe eman. Lehendabizikoan zure eskua sartu behar da, bigarrenean zure eskue luzatua, palmo harten duguna, eta gero zure hanka. Eta hiru golpe horiek manta gero, berri sartu behar duzu, lauziloak edo zein ordenean, eta horrela ja irabazten duzu. Baina tartean bertzeak jotzen badatzu, ba nolapait berriz ere zerotik hasten gara. Orduen, ukituz gero berriz ere lau horiek, naiz eta hiru sartu lehenagotik berriz ere lauak sartu behar duzu osoan? Ez, lauak, lehendabiziko lau horiek, ja betiko dira. Egin behar duzuna da, hiru golpe horiek eman, zerotik hasita, kuarta, palmo, pata erraten duguna guk. Hiru horiek eta berriz lauzuloak, hoxe da. Ara, eta, bueno, zema pertsona puntetu zatea urtengoan? Pues Ondarrian, Ondarriko momentuan bertze bi etorrita, hogei. Denetara hogei gaude, ganden urtea baino gehiago, bai. Orduen, aizate urtero-urtero zabaltzen eta ikusten denez, jendia ez ari pintxuen gatik gote den, jokuen gatik gote den, baina jende urbiltzen ari da. Ba, bueno, pintxok urtero izaten dira, eta egia da, ba, bueno, ez daiteke aurre ikusi zen, ba, baina hortxe ibiltzen gara, amasei, hogei, oit, lau, zortzi ere izan gara noizbait, zei hau eta bat urte dugu, orduan denetan izan da, baina, bueno, irekia da, edozein endako, edozein adina, edozein mengua, kanpoko, edozein endako irekia da, orduan animatzen denean, jende urbildu, hemen kusi eta apuntatu. Eta kanikak etxetik arri barra dire edo hemen batuzue batzukola usteko repuesto? Normalian guk hartzen dugu, ze ez da gaur behun norberak bere etxean edukitzea ez da ohikoa, orduan hartzen dugu batzuk eta hortik, saski batean hor dugu, estutxe batean altxatuta eta hortik jendeak hartzen dugu eta jostatu. Eta zuen seme alaba, animatuko dire guk batean kaniketan aitzera edo ez duzuk uste lafizio noia iden ipaste? Ez dut uste, ez da egin horren faioa den edo, bueno, gaur. Aldatu dindira, nitz, garo, guaitzen ginen duela berroit bos urte entera, ez, edo gehiago. Orduan gauzak aldatu dira eta ez dut kusten hortik txanda izaten. Kuriosidadea bai pizten da, hola gaurko egunean bezala, baina bertze gisa ez. Bueno, zuek zauzten bitartean disfrutetu eta animo, aberra urten guen lortzen duzuen garaipena. Bueno, hor norbaitik irabaziko doida gutxineko, hemen nahi gara launen artean gustora pasatzen eta bai da. Mil esker, bale, zuei, bai. ¡Oh!
Ikusi duzuen bezala, jendia ez da falta azkeneko eguna agurra emateko, eta naiz eta egun triste xamarra izan jendia gogotsu dago eta azkeneko eguna alik eta oberen pasatzeko gogoz. Beraz badakizue, gaurko egun hontan hurbiltzeko intentzio balin baduzue, denbora txarra egon arren aurpegi ona jarri eta dantzan ibiltzeko aukera ezin hobea izango duzue. Eta gu honekin agurtzera goaz, plazer handi bat izan da Elizondoko bestak zuei transmititzea, gustora egon gara Elizondoko herritarrekin, eta badakizue, uda oraindik luze doa eta bestaz besta jarraituko dugu. Mila esker eta nahi duzuen arte. Iruritan Elizondon arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak urrakin egina, txokolatea almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goixoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web horria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9, 4, 5, 8, 3, 4, 8.